Aurten agate deuna ezingo dugu ohi bezala ospatu. Egun berezia da, baina gogoratu behar dugu Getxo gune gorrian dagola eta gure osasunak lehentasuna daukala. Beraz, eskatzen dizuet zuen senideekin abestea agate deuna egunean eta abesti hoien bideoak kulturetxera bidaltzera. Bertan, parte hartzen duzuen guztion artean, 5 sarrera zozketatuko dira Musike Berrin ekitaldi bat ikusteko. Eskerrik asko eta mesedez gogoratu. Etxean abestu aurten.